Frantziak munduari gauza on asko eman dizkio. Baguetak, Asterix, Betanka, edo Parisen bueltaxka bat emateko aukera. Baina frantsesa ez diren beste hizkuntzei dien begirun eskaxa, ezin esan ona den. Eta gizon hau da, Henri Gregoire abadea, 1794an, Frantziako iraultzaren erdian, Frantziako hizkuntza gutxitu guztien suntxipena defendatzen zuen txostena, idatzi zuena. Rapport sur la nécessité le moyen d'un intérêt patois et d'universaliser l'usage de la langue française. Horregatik, zehazka bezalako ekimenak behar beharrezko arnazguneak dira. Gaur egun zehazkak, 31 ikastola eta 3100 ikasle baino gehiago biltzen ditu. Pascal Indo da bertako lehendakari, baina lehenago, Kalakan eta Txakun taldeen sortzaileetako bat izan zen. Pascal, eta ardura hauekin gelditzen altzaizu denborarik txalaparta jotzeko edo musikan aritzeko? Txalaparta hierran taulak ja bildu ditut, baina makilak atxiki bat ez bada. Beharrezko gaiti data. Beharrezko balin badira. Pascal, zein da zehazkaren egoera gaur egun? Puh, bueno, egoera erran ezake iparraldeak bizi duen euskararen egoera gutxi gora bera. Egoera zaila da, gero eta biztanle gehiago galtzen ditugu, baina esperantza bat balima da iparraldean, da justu zehazkaren mugimendua, da justu burasoek egiten duten lana eta aurrek ikasten duten hizkuntza hori, ez? Gugira baikortasunaren eramantzaile bakarrak, orduan baikor izan behar nunbait. Azkenengo hilabete hauetan, manifestaldietan eta hainbat ekimen burutuz ikusi zaituztegu, inmersioaren aldeko lege bat eskatu, zein da egoera? Ba, azken finean, lege zahar bat kristau eskolendako egin zuten, eta guretako komuniestena bat ere. Orduan lege berri bat asmatu beharko da. Lege berri horren asmatzeko, ba, ari gira lanean ez bakarrik, beste eskualdeko batzuekin ere, eta hemengo diputatuta besteekin biztan dena, baina hala ere guk sentitzen duguna gure baitan da, hemen digoiti ezingo dugu lan egin ez balin badugu kuadro legal berezi bat guretako. Ez guretako euskalduna girelako, biztan dena, baina lan berezia egiten dugulako hezkuntza. Gu badukagu hezkuntza eta hizkuntza, eta kristau eskolekin ez dugu lan berdina egiten. Orduan, ba, berezitu beharko dira gauzak. Eta zein da euskararen egoera frantziar estatupeko beste hizkuntza komunitateen aldean? Nik baukat txantza ikaragarria, ba, ez nago bakarrik Saskako lehendakaria, baizik eta eskolimen lehendakaria, eta eskolimen bost gira. Badaude alzaziarrak, zfaizfagiskait, badira bretaindarrak, diuan, badira Oksitandarrak, Kalandreta, badira Kataluniarrak, Ipar Katalunian, Brezola, eta Guxi aska. Eta bost horiek elkarrekin eramaiten dugu hainbat lan. Ba, adibidez, erakasleen formakuntza mutualizatua daukagu denen artean, eta baita ere, eramaiten dugu lan politiko bat, ba, konstituzioan eta legen eta ofizialtasunaren aldeko gauzen lortzeko, ba, Frantziaren mailan. Eta euskara besteen aldean nola ikusten duzu? Ba, gu nahiko ongi gira, nahiz eta egia da egoera kaskarran bizi girela iparraldean, baina besteekin konparatuz, ba, egia erran Bretainara edo oinokerrago Oksitanera joiten balin bagira, Oksitaniara tik itzuli eta indar berrituak gira ikusi zoin lana egin dugun hemen, eta azken finean, ba, oida, egin lana zailagoa da, baina lagundu behar ditugu ere.